Bueno, egin behartzen ez dakitola zehazki esan, baina bai, dakidan nintzen ni esperientziagatik, izatea munduan ibiltzeko joera eta jarrera bat da, ez? Eta izaera ere. Orduan ikuste egiten duzunean beti izanen dira feminismo horren ondorioa nolabait esateko, ez? Bueno, indarkerin ikuste emakume guztiak munduan zehar eta historian zehar, oso zaila da, imposiblea da olako bortizkeria jasatea, bai, bortizkeri simbolikoa edo errealekoa, eta bueno, horretan ere gradu batzuk daude, eta nik uste emakume guztiak modu batez edo bestez horrelako zerbait jasan behar dugula, ezta? Tamalez, sistema patriarkal honetan, ezta? Dena den orokorrean emakume izateagatik bortizkeri edo violentzia simboliko izeneko horretan ikuste guztiak jasan behar dugu eta horrekin batera jasan eta bestaldetika hortik ateratzea edo saiatzen ateratzen, ez? Hori da feminismo, azken finean nire ustez. Kaixo, egunon, zuz? Ongi? Ongi esan behar? Kosaltzea? Haize? Venga, bazen. Konponketa eta orain dela 3 urte. Ni berez kazetaria naiz, baina ez dakit, azken 7 urte edo ikusentzunezko arloan lanean batez ere, hori alde batetikan, beste aldetikan baita ere, diseinu editorialen arlo horretan ere egiten du lan. Holako ofizio batean, denetarik tokatzen zaizu egitea, bai dokumentala, laburmetraiak edo erakunde edo enpresarako promoak. Gure kasuan, guk aktivismotik etortzen gara, esaten dugu guk, zeren, ni ez da beste lagun gaude bien artean, holako produktora txiki batean, hemen Iruñako produktora batean, Aruru Filmak du izena. Guk etortzen gara, aktivismo edo, kasu honetan bideoaktivismotik, ez? Gu izan gina urte pilo bat eguzki bideoan taldean, sortu zen orain dela urte pilo bat. Orain dela 25 urte gutxi gora bera sortu zen, eta hasieran behintzat elkartu ginen militante gizan edo hainbat kolektibotik etorritakoak ginen, batzuk eguzki irratitikan, batzuk beste tokitikan, eta kolektibo bezala gure helburua zen komunikazio audiovisual horretatikan pixka bat militantzia sortzea eta batez ere hainbat bere garaian gaur egun ez da gauza bera, ez? Aldatu da pilo bat, baina bere garaian zenen 11 kolektiboak eta mugimenduak eta alde batetikan horren lana zabaltzea edo pixka bat ere horren ondoan edo laguntza gisa gure lan politikoa arlo horretan, ez? Audiovisual mundutan. Garai horretan oso arraroa zen olako kamara bat eukitzea eta gu ginen kolektibo guztiak edo iaia guztientzako erreferentea, ez? Orduan hori geroia hasi ginen ere streaming bidez lehendabiziko aldiz guk hemen Iruñan egiten militanteak bezala, izandako gaztetxean egin genuen olako telebistako saio bat, auzoan, eta gero ere gure lana beti izan dira arlo libre, software libretan eta arlo baimena libreak eta horrelako lanak ere egin genuen, batzuk segitzen gara profesionalki horretan, ez?
kolektibo bezala desagertu egin zen. Gaur egun oso zaila da kolektibo batean ez eukitzea bideo propioak edo hala ere nik uste komunikazio aldetikan oraindik militantea bezala oraindik gauza batzuk ez dire garrantzirik ematen, ez? Komunikazio arlotan, esan nahi du militantziatik, ez? Orduan gure lanak eta bai produktu honetan gure lanak nahiko loturik dago arlo horretan, ez? Gaur egungo ezakite talde sozialak, erakunde ONG-koak eta horrelakoak, ez? Orduan gure lan soziala arlo horretan segitzen da, ezta? Baina bueno, denetarik egin behar dugu ere. Eta bueno, horretan gaude bai. Dakizuenez, aurten izanen da NIFeko lehendabiziko edizio, hau da Nafarroako zinemaldi edo. Berria da, aurten lehendabiziko edizioa da. Eta Estudios Meliton eta Arketipo komunikazioan arteko antolakuntzan modan bi hauek daude, beste batzuen artean. Deitu zeaten, ea nahi nun parte hartzean epaimai batean. Kasu honetan 3 epaimai desberdinak dire, 3 sailkapen kompetitiboak. Eta nirea da pixkat berezia dezakela zen, ginkana edo lako zerbait da. Orduan, jendea egunetan egin behar dute bizpa 3 minutuko laburmetrai bat. Eta baldintza bakarra da, gaia, kasu honetan bizitza. Eta gai horren inguruan objektu edo gauza bat, ezaugarri bat atera behar da. Kasu honetan ura. Gaur goizan elkartuko gara hor Kondestable jauregian, 5 lagun, epaimai horretan, erabakitzeko zein den kasu honetan bideo edo lan oberena. Eta badu bera abantaila kasu honetan, ez dugu aste pare bat horretikan 11 bideoak edo pelikulak ikusten, ez kasu honetan izanen da tita batean egia esan. Eta bertzere kuriosa eta bertzeateko den. Vale panian zatari bolko mayo, naki vale panian zatari bolko mayo, begin bati lola gora guranimo fundido. Kaixo, hola. Hola, ¿qué pasa? ¿Qué tal? Bien. Aquí tenemos a los ¿Os conocéis? Hola. A Sandra sí, la conozco. ¿Qué tal? Bien. Ya vi que estabas. Sí, yo también, hijo, ¿Qué tal? Bien, ahí yo, ya les he dicho esto, qué raro, que llego casi la primera, pero total que me he ido a Condestable. Como he ido con tiempo, digo, menos mal que no me tengo que ir a la filmoteca, ¿sabes? Que me equivoco. Sí. Vamos para adentro. Me lo llevo yo. Aunque todos corríamos todos los días, antes de comer, mi abuela me mandaba a la fuente con el botijo. Zabelatik ateratako gizaki on, baina lua zuen neskatzat hartu zuten galdetu gabe, heterorauaren menpekumen emale. Luraren zabelatik ateratako gizaki on, baina lua zuen neskatzat hartu zuten galdetu gabe, heterorauaren menpekumen.
badirudi nahiko ados gaudela. 200.000 cosas en un año. Denetarek ikusi dugu eta 11 ikusten badituzu, 11 gauza desberdina, baina bukatzen dugun eta gaur arratsalean izanen daia festivalaren bukaera. Saria eman eta guzti. Todo, esas ganas de empezar a soltar. Lurraren sabelatik ateratako gizaki on, baina lua zuen eskatzat hartu zuten galdetu gabe hetero arauaren menpeko male. Lurraren sabelatik ateratako gizaki on, baina lua zuen. Entonces, en principio ese sería el plano general. He traído un bafle chiqui para ponerle ahí a la música para que vaya al ritmo. Entonces, ahora cuando venga ella probamos a ver dónde lo ponemos para que en el general no te salga en cuadro. Digo, para que no es, bueno, ya a mucha distancia tampoco va a estar, digo, porque si no, no va a oír. Me han puesto Aritz y no sé quién más. Elena, ¿qué tal? Hola. No, que ahora estaba hablando con Rubén, que estabas aparcando, me ha dicho. Sí. Muy bien. Ahí. Ahí, pero ahí sería el otro, si no. Sí, ahí. ¿Ahí mejor? Sí. Vale. Se ve excava, ¿no? Sí, eso es. Ahí. Lo de la cintura lo quito, no queda muy bien, ¿no? No, quítatelo, sí. Eso es. Y como ya tienes la bandera en la mano, vale, entonces ya que se ponga el... ¿La tendré en la mano? Vale. Naki bale panian zatari bolko mayo, naki bale panian zatari bolko mayo, begin bati lolalkora buranimo fundido beldan gigan kolko beurfa, kamina du jarmukal sogna, urfa, sogna, urfa, Gero eta gehiago, ikusten dela neska. Lehen baitzela pixka bat mutilen asunto bat, baina uste dut orain niri tokatzen zait eta niri emakumekin lan egiten dut. Bueno, betidanik izan da emakumekin... Kamara modua. Hori da, eske segun eta hori da. Osea, que ni bai bakat erlazioa eta audiovisualen munduan... Segun ze paperak, ez, esan nahi dut... Gero eta gehiago, Bai. Ba, orain arte, bueno, eta oraindik ere gehienak dire, bueno, montajea egitakoan eta gero produkzioa ere. Produkzioa dago, karo, hori bai. Emakume pilo bat, baina karo, produkzioa, errodajeko produkzioa, gero. Goiko produkzioa emakume gutxi gode. Ni nago nire nibelean. Bai, esan nahi dut, bai, eta ni nirean, baina bai, egia da, errodajean eta esan nahi dut, produkzioa kasu honetan horrek esan nahi du, ba bueno, arazo guztiak eta morroia konpontzeko emakumeak, hoxe da. Hori egia da, eta gaur egun oraindik nik uste gehienak dire, osea, emakumezko lanpostu gehienak dire montajean eta produkzioan, baina produkzioan, bai, esan nahi dut hori da, terrenoan eta horrelakoak. Eta gero, bai, arrazoia dut berak. Poliki aldatzen. Ni kamarekin egon naiz. Hori da, bai, kamara eta soinuaren ere... Edizioan baita, edizio munduan baita badaude emakumeak, ez dakit. Ba hori bai, hori izan nahi dut, montajean eta produkzioan. Gero zuzendaritzan eta argazkilaritzan eta soinuan gero eta gehiago daude, baina portzentaiak oso bajoak dira, hori hola da, gutxi daude. Gutxi daude. Gutxi. Bueno, kipe gutxi topatu du. Ba. Niberean. Eta goi mailakoak, adibidez, Eba Baliño izanen da gaur egun igual soinu arloan soinu zuzendaritzan gaur egun igual izanen da estatu mailan hoberena edo hortik hoberenetariko bat, Eba Baliño. Eta, bueno, zuzendaritzan ere Nafarroan betidanik izan dira ere, emakumeak. Ya ha terminado. Eta zergatik uste duzu daudela oroko? Bueno, pues gauza guztia bezala, industria mailan, gizonezko industria beti menperatzen dute gizonek. Arlo honetan edo zein arlotan, ez? Ez dakit.
ez dago ez dalako pentsamentu sakon bat, realitatea ikusi besterik ez duzu egin behar. Hala ere, emakumeak izan gara mundu honetan hasieratik. Hasieratik, esan nahi dut. Beti esaten du Lumiera nahiak izan direla zinemaren sortzailea, baina gero zinema tresna bezala aritzeko istorio bat kontatzeko lehendabiziko zinemagileak emakume bat zen, Alice Guy, eta gaur egun inork ez du iaia ezagutzen. Hortikan, gaur arte, hemen Nafarroan bertan, gu 11 adibide, Elena Taberna, Mercedes Alvarez, igual izan dira biegoek, ez da, famatuenak ez, baina gero gazteen artean ere badaude pilo bat, Mari Barber, Marina Lameiro, Ana Murugarren, bueno. Ni ere bai banoa. Egonen gara ez, mila esker, Venga, zuei. Agur, bai. Proiektu oso politoa da. Pixkat kontzientzia hartu ez, elikaduren gauzak sanoak eta onak jatea, eta bestaldetik esparroa ere, eskau plaza hau nahiko abandonaturik zegoen, ez? Kontatu dizute dokumentala hori izan zen 2011an egin genuen, ni garai horretan nengoen etorri berria nintzen, Iruñara berriro izan nintzen lanean Bilbon, 4 urte dolako zerbait, eta etorri nintzen enkarguekin, hori izen bat, eta beste bat izan zen Palestinan gatazkari buruzko dokumental bat. Eta iaia batera egin genuen biak, eta biak ziren luzemetraiak, lehendabizikoa gure lurra, gure bizitza, du izena, eta bigarrena Agenda Zetin, bakizu ez, kazetaria zaudeten ez, bakizu zer den Agenda Zetin. Eta batez ere bigarren pelikula horrekin izan ginen Lau Pabos Festivalean, eta saria jaso zuten ere, bai? Eta kasu horretan asuntoa zen pixka bat kontatzea pelikula edo dokumental horretan nola ikusten zen edo nola kontatzen dute hemengo komunikabidek Palestina eta Israel arteko gatazka. Hemengoa esan nahi dute mendebaldeko komunikabideetan, ez? Enkargua zen ere beste, baina kasu honetan, bakizu zer gertatzen den enkarguekin behintzat nik olako sensazioa dut, azkenean sortzen dena edo egiten duzuna edo lan final edo hori ez da zure eta ez da berea ez da ere, ez? Ez da zuk egin zenuena edo zu egin nahi zenuena eta erakundearena ez da ere, baina pixkator erdian gehatzen da eta hola da. Kasu honetan, nahiko erokeria zen zeren egin genuen aste bat grabatzeko, eta komunikabideetan edo kazetarien kasuan, kazetari batek nahi badu Palestinan bertan lan egin, edo segun eta zezonaldean sartzea, baimena ez da Israel gobernuek ematen duena, baizik eta Israelgo ejerzituak ematen duena. Orduan oso zaila da. Nahiko ongi ateratzen dena 3 egunetan grabatzeko, oso zaila hasieratikan edo printzipioz zailena izan behartzena nahiko errestasunekin egin genuen, ez? Joan ginen hemendikan 2 eta gero beste 2 hango profesionalak egintzun dauda sonidista eta kamaragile, ez? Palestinarrak eta gero gu biok. Sonidista emakumea zen, oso arraroa da, bai. Sonidista? Bai, nire sonidista emakumezkoa. Niretzat oso zaila da
bueno, nik uste kasu guztietan bezala, ez? Baina pelikula batez ere dokumentaletan egiteko lanak edo olako azken finean pelikularen begirada zurea da, ez? Zuzendari bezala. Orduan begirada hori zurea izanen da, nahiko subjektiboa, beste modurik ezin da. Eta nire kasuan, begirada hori feminista izan da beti. Berdin zait, nire kasuan berdin zait gaia horren emakumeen ingurua den ala ez. Zeren, esan nahi du niretzat feminista izatea da, ez dakit mundu honetan izaera edo jarrera edo joera bat, ez da, orduan, karo, nik ezin dut desberdin du. Lana edo, ez lana bakarrik, lana ofizio bezala egiterakoan, baizik eta nola hitz egiten duzun, zure pentsaera nola teatzen den, eta guzti hori zure begiradaren bidez, beste guztiak nola ikusten dute, ez? Historia hori. Pelikulan kontatzen duzun historia, beti filtratzen da zure izaeraren bidez, ez? Asuntoa ez da zer gaietan ateatzen dire edo zer gaia da zuk hor kolokan jartzen duzuna, baizik eta zure begirada, ez? Nola ikusten duzu edo batez ere ze galderak sortzen diren zure buruan, nire ustez, ez? Hori askoz interesgarriagoa da, bestea da esatea hau da horrela edo modu honetan eta hau horrela pentsatu behar duzu, ez? Orduan hori ez du zentzu handirik. Niretzat importanteena da, edo oso importantea da ere, zuk nahi duzuna egin ahal duzun heinean, jakina. Orduan, bueno, hori niretzat oso ongi dago. Eta, bueno, berdin da, zer gustatzen zaizu edo zer nahi duzun, baina, zerbait egitekotan, behintzat, saiatu behintzat egin, zuk nahi duzuna edo gustokoa duzuna, ez? Eske bestela bizitza nahiko gorra da, ez? Ez dakit. Bai. Bale, mila esker.